Berrien atala zarean zehar irureun eta irurogeita mar honetan, zenbaki borobil honetan, eta bueno, beste programetan bezala, denboralde honetan bezala, eta azken amar denboraldi dara matzazuia hemen, horrelako zerbait. Bai, horrelako zerbait. Uztu bederatzi direla. Ba, hemen daukagu Borja Arbosa gurekin. Laugarren denboraldian hasi nintzen, ez da? Laugarrenean, bai. Eta malaugarrenean gaude, ba kontuak egin. Ba, bueno, baina denboraldia ez dugu bukatu, orduan azken bederatzitan egon zara. Ez, baina laugarrena barne hartzen baduzu, bakarrin irutan ez naiz egon, orduan, amairu jadanik egin behaitugu eta bakarrik irutan ez banaiz egon, amarretan egon naiz, eta hau da, amaikagarrena. Gauza horiek... Matematikoki... Bueno, hemen matematikak ez daude oso ondo, joiz oso ondo egon. En fin, Borja Arbosa, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon, nino, ba. Naiko ondo, bai. Berriak ikusten, berriak berrikusten, titulol bat bilatzen, ez dakit aurkituko dudan edo ez, baina bueno, hor bueno, utziko dute sorpresa programa bukatu arte. Bueno, sorpresa, gaur... ez hori beste programa bat zen. Bai, Isabel Gemio kaskestuta. Eta hemen dago zure anaia! Ez daukaz anairik, baina bueno, hemen dago zure anaia. En fin, gaur sarean zeareko arau guztiak puskatuko ditugu. Zaila, hori menuarena eta hori gaur ez dugu egingo, porque no me apetece, basicamente. Eta arau guztiak puskatuko ditugu, batez ere ataltxoak dauzkagulako, baina bat ja ez dugu erabiliko. Ja, orain hitz egingo dugu horri buruz. Eta titulon, badaukagu, pues ez dakit izango dugun edo ez, baina gian ez da titulol normala. En fin, teknologiari buruzko berria komentatzeko, kontsumitzaileen eskubideei buruz hitz egiten hasiko gara. Ze erlazio dauka honek teknologiarekin? Bueno, erdi-erdi, bale? Osa, ikusiko duzue kontua da, Europan, legedi... Non? Europan. Eta ez daukagu sintonia bat horretarako? Ikusten duzu, ja, programa honen arauak puskatu ditugula... Ezain beste. Bueno, a ver, superheroiarena jarri behar barko dugu... Eta beste sintonia batzuk ere. Bueno, eso, ya, ikusiko dugu. Dena den, beste, ez daukagu besten, ez, bakarrik berri hau daukagu Europari buruz hitz egiteko, orduan, hemen dago bere sintonia. Europar batasunaren berria. Sarean zehar. Ikusten duzu programa honetan bi korronte dauzela momentu honetan. Parte batetik ni programa kaotiko bat egin dudana, eta bestetik Borja programa klasiko, ba hori, bere kanon guztiekin egin nahi dituena, eta ez du sintonia bat saltatu nahi. Osea, arre dau. Erantzun eman, zuk egingo zenuke zure kasuan komediaren kluba alde batera utzi nahi bagenu? Ostras, komediaren kluba ere egin dezakegu gaur, baina komediaren kluba... Ez, esan duzu ja, sintoniekin ez garrela zara. Bueno, komediaren kluba ezin da saltatu. Ez que gainera sintonia hori zuzenean egiten da, orduan beste gauza dauka sintonia hori. Ez tabaidarekin jarraitzeko ez dakit inigo zergatik esan duzu berri hau ez dela teknologikoa, konpontzeko eskubidea eta batez ere zure gaiuekin daukasun konpontzeko eskubidea eta Europar batasunak ja justu... ezarri duen legez konpontzeko eskubidea guztiz teknologikoa izan daiteke. A ber... Depende se konpontzen duzun? Claro, hori da, depende se konpontzen duzun, hau izan daitekerako teknologikoa ordenagailu bat konpontzen dugulako, edo zurgagailu bat konpontzen baduzu teknologikoa da. Baitu zen bat teknologia daukate gaur egungo zurgagailuak. En fin... Rumba bat, ez... Bai, rumba ni dantzatuko dudana edo zin momentutan. Bueno, a ber, egia esan da, bai, normalean gaiu teknologikoak dira konpondu aldirenak,
edo konpontzen diren ohikoenak, eta ildo horretan Europako Parlamentuak iazko azaroko konpontzeko eskubidearen legeak indartzen dituen legeriaren alde bozkatu du. Orain, behinbeineko akordio bat lortu da legedian erabiltzaileei onura ugarri ematen dizkiena, baina baita fabrikatzaileak baliabide handiagoak inbertitzera behartzen dituena. Europako Parlamentuak aurkeztutako legerian funtsezko puntu bat dago: fabrikatzaileek bermealdia luzatu beharko dute produktua epe horretan konpondu eta 12 hilabetera. Hau da, gure kasua jarriz, Espainian 3 urteko bermealdia eskaintzen da, eta lege horrekin erabiltzaileek animatuko lirateke salmenta osteko zerbitzuetatik pasatzea haien mugikorrak edo gaiok konpontzeko beste 12 hilabetez luzatzen dela jakitean. Beste modu batean azalduta, bermealdi horretan egiten bada konponketaren bat, bermealdiaren azken hilabetean, adibidez, egiten bada konponketaren bat, urrengo 12 hilabetetan luzatuko da bermealdi hori. Orduan, printzipioz positiboa, ona. Esango nuke Europak egiten duen beste gauza batzuk bezala, bai, printzipioz positiboa. Beste xehetasun batzuen artean, Borjak esan nahi dugu zerbait, bai, kontu honi buruz. Esan duzu 3 urteko bermealdia eskaintzen dela Espainia, bai, eta hori ez dago ondo esanda, 2 urte direlako, baina ez daki zergatik iroian jartzen du 3. Ni aldatu dudalako, 3 direlako. Berrian esaten zuen 2, eta ni dakidan ez direla 2. 3 dira. Noiz aldatu dute? 2023-tik 3 urte dira produktu berrietan. Bueno, kontzutatu dezakegu. Zenbat, ba, ez, que ni dakidan ez... Begiratuko dugu, sarean zehar zuzenean kasetaritza egiten. Bale, oku zedio. Bai, 3 urte, bai. Oku esaten du, garantia, bai. 3 urtekoa. Bai, aldatu zen, pasaten... begira, 2022-an hasi zen, hau. Bi irutik, bai. Bai. Bueno. 2022-tik, hori, legezko bermealdia, 3 urte dira. Ni baino informazio behagoa, daukazu legezko aspektu batean. Gainera, hau da, Europako legealdia aplikatuta, hau da, direktiba bat argitaratu zen 2019-ko maiatzean, eta horregatik aldatu da lege hori. Zergatik, badakizu zergatik dakidan hau eta gainera begiratzen dudan, ni erosten ditudan gaio guztien tiketak gordetzen ditudarako, eta badakit ze momentutan bota behar ditudan, depende ze urtean erosi diren gaioak. Orduan, claro, ya 2019-ko zerbait ya saborran dago, tiketa saborran dago, baina mantentzen ditut, osea, pizka paranoiko izan leike, nire eskubiak bermatzen dituen sistema, baita. Bueno, nire ustez pertsona asko que jasan ditugun oztopo nagusiena gure gaiuak konpondu nahi ditugunean gure kabuz, dela fabrikatzaileak ja ez duela piezak mantentzen, hau da, ezin ditut nire gaiua konpondu, zeren eta fabrikatzaileak ja produktu hori estoketik kendu zuen duela ez dakizen bat denbora, edo ja ez du egiten, edo ja ez du fabrikatzen, edo ja ez du saltzen, eta ezin duzu gutxienez pieza espezifiko eta ofizial batekin. Claro. Arrean, hirugarren enpresa batek egiten ditu piezak, baina hori ja ez da servizio tekniko ofiziala. Claro, 2022-tik jakin behar duzu, hau ez dela berria, baina ja informazioa emango dizut, 2022-tik fabrikatzaileek mantendu behar dituzte konpontzeko piezak eta servizio teknikoa 10 urtez gaiu hori fabrikatzea usten denetik, hau da, azken, zurgagailua fabrikatzen denetik modelo horretakoa, hurrengo 10 urteetan mantendu behar dute
piezak izatea konponketak egiteko eta zerbitzu teknikoa ba behar den bezala. Ildo horretan, Europak egin nahi duen legedi berrian ere fabrikatzaileek beste xehetasun, bueno, beste bete behar batzuk izango dituzte, adibidez, informazio hori webguneetan izatea, konponketa pieza hoien prezioak normalak izatea eta ezin dituzte saldu bigarren eskuko piezak edo impresora 3D batekin egindakoak. Vale. Ordun ba bueno, ba sakontzen dira azkenean ba legedi honetan eta ildo honetan non ba bueno, printzipioz eskubide gehiago ematen dizkigute konpontzeko gure gaiuak azken finean. Eta hori da berri guztia. Ba bueno, joan dezagun ordun disfrutatzera gure eskubideekin. Bueno, Borja, be, proposamena egingo dizut urrengo berria komentatzeko, batez ere, gidoia jarraitzen badugu, berri nahiko teknikoa tokatzen zaigulako, baina ez dakit, hain teknikotasunetan sakondu nahi duzun justo momentuanetan, edo pixkat festiboago edo errelantza gutxiago daukan berria komentatu nahi duzun, ze no daukazu gorputza. Ba, momentu uste du festiboagoak izango garela. Begira, festibo kurioso, bueno, hemen gidean daukagu gainera Euska Digitaleko webgunean argitaratutako berria, eta kuriositate bat da, baina bueno, Japonean gertatzen denez, ba kuriositate japonearra. Kasu honetan, Japoniako gobernuak lege bat aldatu du enpresak eta herritarrak dokumentu ofizialak formatu digital fisikoetan aurkestera behartzen zituena. Adibidez, disketeetan edo CD-ROM-etan. Orain arte 1900 prozedura ingurutan eskatzen zirenak eta aldaketa honekin online bitartekoak erabiltzera ahalbidetzen dituztenak. Hori da, gutxi gora bera kontua. Orain arte, haien legedian zeukaten jarrita bide elektronikoak zirela fisikoak, disketeak edo CD-ROMak. Egia da, berrietan jarri dena, lerroburu guztietan dela disketeak eskatzeari usten diotela, baina bueno, disketeak eta CD-ROMak. Horren adira, Japoneako gai digitaletako ministroa dela Taro Kono esan zuen 2022an ministerioak disketei gerra deklaratu nahi ziela. Aldaketa hau eginda indarrean lagoen legearen xedapen asko baitzeuden eta haietan berarizko grabazio bitartekoak erabiltzea xedatzen baizin alanola komentatu dugun bezala disketeak. Eta bueno, araudi berriarekin gobernuak ez die enpresei eskatuko formatu fisikoetan, disketeetan, informazioa bide telematikoetan eskatuko dute, ba, Espainia bezala, Euskadin bezala, Bizkaian bezala, beste leku batzuetan bezala ere. Bai. Eta zer egingo dute orain disketen fabrikatzaileak? Uste dut ja egiten zuzenean. Osea, claro, esan dakoa, disketea jarri da hemen lerroburutan, baina disketea... Momentu honetaz, momentu hon hau agertu arte, jendea derrigorrez erabili behar zuen disketeak zerbitzu burokratikoetan. Orduan, zu atzo arte disketeekin aurkeztu behar bazenun zure, ez dakiz zer dokumento, tramite burokratiko bat egiteko, bazegoen enpresa bat oraindik fabrikatzen zituena. Ba, de hecho, nondik lortzen dituzu diskreteak ez badaude enpresa fabrikatzen dituela. Badago enpresa bat dela estatu batuetakoa, bueno, badau tipo tronatu bat deitzen dela Tom Persky, daukara bere enpresa floppy disk, eta diskoak ez ditu
egiten 2011an fabrikatzeari uzten utzi zioterako batez ere Japoneako enpresak, baino claro, erabili aldira, bai, piezak hartu diskete berri bat egiteko, bai, ba bueno, ni pentsatzen nuen disketeak ezin zirela berriro ere grabatu, hori CD-ROM-arekin agertu zela. Es disketeak. Regrabable. Es, disketeak lehenengo momentutik idazteko ere aukera zuten, osea, hartu alduzu diskete bat, informazioa sartu, kendu, nahi duzuna. Claro, mega bakarra dauka, mega bakarra, 1,40, bi kapakoak zirenak, 1,44 megas. Kapa eta zer sartu alzen nuen hor? Ba, testu fitxateiak batez ere. Word bat, megabatean, sartzen da, bueno, Word bat, edo iru. Claro, fitxategi handiagoak egin nahi badituzu, ja, zatitu behar duzu. Claro. Eta diskete bat baino gehiagotan. Osa, PDF jarra, bat, ja, segun ze... Segun nola dagoen egin da, PDF eta... izan lehik kilobait pisatzea, baita mega asko ere. Bai, baina, agian, ez dakit, prozesu batean ez da bakarrik dokumento bat. Aurkeztu behar dituzu, 20 dokumento, 20... Claro, disketekin. Horregatik, prozedura hauetan CD-ak ere onartzen ziren. Claro, es que hori da lerroburuen kontua, es que Japonean disketeak kendu dituzte. Bueno, a ver, CD-ak eta hemen ere duela, es que uste dut gaur egun ere depende ze egin nahi duzun, adibidez Bizkaiko gasunera joan alzara CD batekin esan ez begira aurkesten dizut modelo hau eta bere informazioa hemen daukazu bai, CD-an. Ni erabili dut CD-a, erabili dut, claro, pendrive, erabili dut faxa, baina faxa, bai, erabili dut faxa, baina ez que ez ditut erabili disketeak ia nire bizitza osoan. Ni gogoratzen dut mila bederatzireun, kontatu behar dut, da 1987an ordenagailu, nire lehenengo ordenagailuarekin egon nintzenean, 1987, 1988, betetxez dakit, eta horre, lehenengo momentu honetan, ordenagailu hori zeukala disketea sartzeko ranura, ja, urrengoak ez dute izan, eta jaskerengoak ez daukate CD-a sartzeko, ez da? Ordun, eta bai, momentu horretan lan etxeko lana edo informatikan eskolan, ikastolan egin nuen diskete batekin, baina hori zen nire lehenengo eta nire azkenengo esperientzia diskete batekin, eta 20 urte pasa dira. Kontatuko dizut nire, ni gogoratzen dudan azken esperientzia, geroago ere badakit nire etxean daudela disketeak, eta uste dut oraindik dago dara zerbait diskete horiek irakurtzeko eta berse... Ni ikusi nituen zure etxean boligrafoa gordetzeko kutxatila bat egiten. Ah, bai, hori baita, osea, ja berabiltzen ez nituen disketeekin kutxa, uste dut bi egin ditu dara, bat hemendik dago, ez dakit hemendik dagoen oien bat. Ez dut ikusten. Uste dut ez. Baina ni ikusi nuen bai. Baina horretaz aparte, ni gogoratzen dudan azken erabilera izan zen 2005an Renault Formula bat formulako taldeak egiten zuten poster digitalak, bere kotxen posterrak, baina hori, alau tamainan, espentsa handiagotan, eta garai hartan ez dut aipatuko non, baino nire aitarekin nijoan leku batera interneta zeukana, nire etxean zegoelako bakarrik telefono bidezko interneta, osea, ni ADSL ni kable, ni bai, modem batekin, modem eta... batekin. Ordun jeisten nuen Renault webuneko argazkiak diskete batean sartzen nituen eta nire etxera ematen nituen. Garai horretan ere, nire aita erosi zidan lehenengo pendrive giga bat zeukana, eta gainera aplikazioak zeukana, baita ere barruan. Bai. Un dispendio... Ni horatzen du, nire lehenengo pendrive agen esan nuen 2008, eta ja karrera estearnen goen, orduan... Fijate,
Fíjate, ba hori, disketea bizitza eskuzan. Eta gainera Japonian pentsatuko zenuke, buah, Japonian daude superadelantao, sortxika telebistarekin, eta hori guztia. Japonian oraindik adibidez Epson du, Espainian eta Europan, eta estatu batuetan ja duela urte asko, ez dituztela ordenagailuak egiten, Epson egiten ditu ordenagailuak Japonian, eta ira, eta diskete irakurgailuekin, osea, es una cosa... Bueno, bueno, izango da industria nazionala, hemen ardoa bezala, ba, hor egiten dute disketeak. Bai, bai, ziur. Bueno, tekniko jartzea nahi duzu? Venga, tekniko jarriko Venga. Gara. Izen bura ya bere movida dauka, baina gero sartuko gara zer den hau kontatuz. Ikanek TLD domeinu berria sortu nahi du, puntu internari izenekoa, IP elbide arrunten zenbakiak erabili beharrean. Ja, eta kagau. Ah. Duzu zer ere, ulertzen. Bueno, zer da ikan? Zer da ikan? Zer da TLD? Zer da IP elbidea? Agustiar... IP elbidea, bai. Agustiar gituko dugu. Kontua da, normalean, interneten nabegatzerakoan, erabiltzaileek web elbide edo URL baten bidez sartzen garela webguneetara, baina... Hala ere, zenbait orrialdeetan sarbidea ez da hain erraza. Adibidez, ba, barne zerbitzari baten barruko orrialde bat, intranet batean adibidez, edo router baten konfigurazio orria. Kasu horietan, URL bat erabili beharrean IP helbide batez sartu behar gara. Adibidez, nabigatzaile batetik router bat konfiguratu nahi izan ez gero, oikonena da bat bederatxibi puntu bat seisortzi puntu zero puntu bat edo bat bederatxibi puntu bat seisortzi puntu bat bezelako helbideak erabiltzea. Hori da IP helbide bat eta hori, ba bueno, ordestea nahi du ikan. Ikan da mundu mailan domeinu guztiak kudeatzen duen elkartea, organizazioa, vale? Kasu honetan, ba, ikanek domeinu globala den amaierak kudeatzen ditu eta proposatu du IP helbideak erabili beharrean puntu internal gisa aipatzen diren goi mailako domeinu berri bat sorte. Hau da, realitatera pasata. Adibidez, router bat, router berria erosterakoan. Bai, kuriositate bat kontatuko dizute routerarekin, bai. Bueno, nahi baduzu jarraitu eta bukatzerakoan kontatzen dizut. Kasuak, router berri bat erosterakoan konektatzen dugu, tabar, eta bere konfigurazioa da sartzeko, ba, behar diren parametroak esartzeko, IP helbidea jarri ordez, ba, ikanek proposatzen du sartzea horrelako router.internal helbide batean, inbetatu du, baina imaginatu dezakegu horrelakoa izan leikela, eta automatikoki zure routerraren webunea agertzen da. Zein da zure routerraren marka, modeloa, IP helbidea, ez zaizu importa, router.internal eta sartzen zara. Hori izango litzateke haien proposamena. Ba, hori izango da nik egin beharko dudana, imaginatzen dut oraindik IP helbidearekin. Aste honetan, ba, ikusi dut entxufe inteligente bat erosterakoan, ezin dudala konektatu nire wifian, zeren wifi 2.4 bakarrik batekin funtzionatzen du. Eta router modernoak ba, erabiltzen dute wifi 5G uste dut dela... Wifi, bai, 5G bai, bandan. Bueno, daukate banda bakarra dela inteligentea eta ez dakit zer bueno, ez dakit ez du kontrolatzen teknikoki ondo esplikatzeko, baina gauza da zure routerraren barruko konfigurazioan sartu behar zaela kasu honetan IP helbide bat erabiliz eta zure wifia bitan banatu eta wifi 2.4 eta wifi 5 bizare izan bat abestearen txako, eta orduan ja konektatu ahal izango ditut nire etxeko tresnak 2.4 frekuentziara. Horrela, kasu betutan horrela da, hau da, nire ere gertatu zait, por cierto. Gaiu inteligenteak normalean wifi chip nahiko kutreak dauzkaten, ez? Kutre barato nahi duzun bezala. Bueno.
normalean ez dute detektatzen 5 GHz-ko sareak eta gainera nahasten dira sare horietara konektatzerakoan. Hau da, sare bat badaukazu izen berdinarekin 5 GHz-koa eta 2,4 GHz-koa ezin dira 2,4-koa konektatu, automatikoki detektatzen dutelako bestea eta pues hacen un lío. Básicamente. Ordun kasu hoietan bai banatu behar dira sareak eta 2,4 GHz-koa beste izen bat jartzea edo 5 GHz-koa beste izen bat jartzea. Gehienetan operagailuen routerretan horrela konfiguratzen dute, baina bueno, batzutan, nire kasuan adibidez, bateratu nituen wifiek eta gero separatu behar nituen. Horrela da. Eta bueno, sin más, curiositate bezala, ondo dau, batez ere erabiltzaile etxeko erabiltzaileen bizitza errazteko, ez digu hau orokorrean bizitza aldatuko, gainera enpresa handietan horrelako barneko domeinuak erabiltzen direlako. Bueno, handietan, txikietan, administrazioetan, hemen, Euskal Digitalen daukagu zerbitzari batzuk .ed domeinuarekin, eta .ed ez da interneten existitzen den domeinu bat, gainera jarri diogu .ed ez delako existitzen interneten. Eta bueno, ba hori, zerbitzu txikiak dauzkagu hor, webune batzuetan bukatzen dutela .ed domeinu horrekin. Ba bueno, proposamen interesgarria. Bueno, beste kontuetan, ai, eske hemen arazoak dauzkat. A ver. Eta kontatuko dizu, bueno, uste dut ja beste programa batean kontatu dugula, baina berri bat daukagu, Elon Musk, bueno, bi berri dauzkagu Elon Musk buruz hitz egiteko, lehenengoan ez da bere izena agertzen, pero da igual, bere enpresa da, oza, Twitterren movidak dira, baina bigarrenean bai bere izena hor letra larri agertzen da bere azken proiektu pertsonala delako, eta horretarako daukagu sintonia bat dela tximinoak esan du. Bai. Claro, ni ja aurreko programa batzutan komentatu nuen, sintonia honekin ja ez nagoela dos. Ze gertatzen da sintonia honekin? Lehenengo, tximinoarena, Los Simpsoneko referentzia bat da, konkretuki 12. Edo bere atzigarren, ez dugu horatzen. Orain dela denboraldi asko. Orain dela denboraldi askoaren referentzia bat da. Uste dut dena den izan dela azken sintonia guke inventatu duena. Bai, horrela da. Simpsoneko txiste bat da, baina tximinoa ez da tximino fisiko bat, da Homer Simpson bere buruan daukan tximinoa, bai. Ba hori, proposatzen diola edo esaten diola zer egin behar duen. Gorila bat. Gorila bat, konkretuki. Beste momentu batzuetan tximino txikiago bat izan da, baina justu esketxo horretan gorila bat da. Orduan gorila, tximino bezala, itzuli genuen. Baina, claro, erraz konfunditu leike tximinoa, bere burmuinaren tximinoa, tximinoa pertsona, tximino bezala, izendatzen ari dugun, ez dut hori nahi. Uste du gure entzuleak jadanik, ja, dakitela gure barruko... Ja, baina ni ja barruko... ez nago eroso sintonia honekin. Orduan, zu horrela esaten baduzu. Eta ezke, gainera... Gai duzu kreatibo jartzea eta beste sintonia bat ateratzea, Elon Musk buruz hitz egiten dugun bakoitzean. Ez... Ez daukago aurrekonturik hori egiteko. Horregia da, ez daukago aurrekonturik esertarako. Bai, bueno, hori ez duen esan nahi horrela, baina... Baina, kontua, ezke, gainera... Era gero hartu nuen bertsioa dela Wait in the Money, duela 1920ko abesti bat, hainbat aldiz bertsionatu duena, eta justo
aukeratu nuen bertsioa dauka lehenengo segundutan horrelako trompeta bat, trompeta fanfarria mexicana, o sea, hau da, hau... Bueno, argian zure burua da trompetak erabiltzen baditu dela mariachi talde bat jotzen duena. Baina nik kontatzen ari dut orain zergatik esen dagoen ados sintonia honekin. Dena den, como está muy insistente, Borja, sintonia jarriko dugu, ¿vale? Baina oso astuna zarelako batez ere. Es que todo mal. Tximinoak esan du. A ver, a bestia animatua da, baina. Vale, bueno, se gertatu da konkretuki Elon Muskekin. Es que gainera hemen daukagun berria baita ere, es que todo mal. O sea, quiero decir, Elon Musk bere ideiekin balgenekien ja, ba hori experimentazioan zeuela Neuralink enpresarekin ba zerbait txip bat jartzeko pertsonen burmuinean eta ja iragarri dute, ba ja egin dutela eta oso polita guztia eta oso ondo. Claro, ez dute frogarik argitaratu, hau da, Musk esan du, gainera baina idea oso polita bak, ide mugikortasuna galdu bai. Duten pertsonek, smartphone bat, edo lehena gaiu bat, adimenekin kontrolatu alizateko. Bai. Ideia, berez, oso polita da. Esan du, Musk Twitterren lehen pertsona, bakuntza, ja, bakuntzatik pasadela, eta ondo ari dela erantzuten, eta, bueno, hasierako emaitzek gaiur neuronak detektatzea erakusten dute. Orduan, printzipioz, txipa funtzionatzen du, eta printzipioz, ba, bueno, hori, mugikortasuna galdu duten entzat, bere onurarako egin nahi duela. Baina eskemen arazosko daude, lehenengo ez dute esan, ez dute erakutsi nola funtzionatzen duen, eta ez dute pertsona horren daturik eman, suposatzen dut pribautasunetik, bai. Baina, claro, bestetik, ze froga daukagu, hau, egia den, Musken hitzak dauzkagu froga bezala, baina, en fin, ez dago ezer gehiago, ez dute erakutsi. Claro, fase beta batean daude, dut. Imaginatzen dut, ba, gauza kontrastatuta guztiz dagoenean eta merkatura ateratzeko lehenengo momentua agertzen denean, egingo dutela froga komunitate zientifikoarekin, zen azkenean, ni ez nago guztiz esperto kasu hauetan, baina medikamentu bat merkatura ateratzeko autoritate nazional bateko onartu beharko du. FDA deitzen den Amerikako estatu bai, batuetan, ez? Kasu horretan, bai, baina eske hau ez da medikamentu bat. Bueno, gaiu mediko bat, ez da medikamentu bat, baina gaiu mediko bat da, eta gaiu mediko bat pertsonetan implantatzen duen hardware bat, hau da, ez dago precedente asko, baina ni imaginatzen dut baita ere exoeskeletoak mobilitatea galdu ja, duen pertsona batek erabili alduena, baina azkenean... Baina exoeskeletoak kanpotik doazte. Bai, o sea, ez gara sartu momentuz, bai. Oraindik ez gara sartu pertsona baten gorputzen zerbait sartzeko implantenak eta, bueno, gauza ja hori ja existitzen da jadanik pertsona baten gorputzen adibidez zure gorputzen parte bat apurtzen bada ba disko hor jartzu titanioko diskoa jartzen dizute eta baita ere badakit txipa jartzen dituztela burmuinean adibidez hidrocefalia daukaten pertsonetan ba, zure burmuineko likidoak hor bueno, nik edo maia detektatzeko baina txip hori ez dizu altzen egiten dut desagüe moduan bai, eta implanteak badauz ere gorputzaren bueno, eta markapasos, zeda markapasos bat claro, baina kontua da azkenean gaiu pasiboak direla bueno, markapasos ez dut uste oso pasiboa bizkat aktiboago, baina esan nahi dut oda, bihotz artifizial bat da aktiboa bueno, izan behar da bihotz artifiziala bai baino bihotzaren erritmoa kontrolatzen duena, baina hori gutxi gora bera badakigu zeri buruz dijoan, baina eske hemen, en fin, komunitate zientifikoa, ente... Bihotz artifizial bat ondo, baina burmuina artifizial bat gaizki.
hori da honen arazoa. Zergatik ondo, zergatik gaizki. Zergatik ondo, zergatik gaizki. Eta beste partitik, eske men enpresan lan egiten dutenez, aparte, komunitate zientifikoa non dago. Osea, ez daki. Hori da, nire beste... Ni es naiz. Hori da, claro, komunitate zientifikoa ez da inor. Vale? Da, siente, niri erregistratu. Dituzten pertsona guztiak. Vale, baina horretas aparte, kontua da, norekin kontatu dute hau egiteko etika komite bat daukate, ze gertatzen da honekin, orokorrean. Eta, eske gainera nire zarantzak handituz, berri hau komentatzen duen testu berak, gogoratzen digu ere, enpresa hau Neuralinkek ikerketapean dagoela, konkretuki Amerikako Estatu Batuen agintariek, ikusi zutelako produktu honen esperimentazio fasean 8 primate ir zirela. Zenbatekin egin zuten esperimentuak, ez dakit, eta egia da datu hau bakarra daukadala, eta ziurrenik datu hau jarri dutela testu hau idatzi duenak zalantza hori sortzeko. Eta zalantza sortu didat, Orduan, zalantzak dauzkat, hori buruz. Osa, zuzte duzu produktu hori kontrol mentaleko erreminta bat bezala... bukatu al duela. A ber, ni egia esan da, ni uste dudan bakarra eta zintzotasunez esan aldizut, uste dudan bakarra da Elon Musk pertsona bezala eta produktu egile bezala daukan erreputazioari buruz. Hau da, bere enpresa garrantzituena dela Tesla, azken hilabetetan errepidetan jarri du gailu bat, basikoki norbait harrapatzen badu por accidente, hiltzen duena. Así de simple. Kotxe bat? Kotxe bat. Bai, baina kotxeak jadanik hiltzen zuten, claro, jendea. A ver, baina agertu baino dele. Esan nahi dizut. Tesla ez du gogoratzen nola ditzen den. Eta Teslaren autopilot hori... Nola ditzen da azkena hori dela un tanke metaliko. Cybertruck. Cybertruck hori, osea, kontua da... Baina hori noren errua da. Hau da, Elon Musk hori saltzen du, edo Amerikako Estatu Batuen administrazioa ez dute biena, esan... Biena. Hau da, biena. Gutxienez hemen Europan existitzen da Euroncap eta horrelako sekurtasun arauak betetzen dituen eta hori ez nago oso ziur, baina zuk ezin duzu edozein produktu kotxe bat zein edo zer kaleratu eta merkatura atera eta saldu ez bada segurua. Claro, eta ez bada segura, claro, kontua da zer da segura. Bueno, gero daziak saltzen dira, baina bueno. Eta justu gainera, Euroncap daukan akatza, izan leike Euroncap dela baremo komparatibo bat. Hau da, urte horretan saldu diren kotxeen artean... Euroncap zen lehenengo referentzia. Seguruena edo segurtasun handiena ematen duena 5 izar dauka, eta gutxiena 1. Edo 0, depende. Orduan, zein da kontua, adibidez, Tesla, oza, Daziakin, Daziak saltzen dituen autoak ez dira seguruak? Bai, badira seguruak, baino minimoak betetzen dituzte. Bai. Hau da, Europan saltzeko minimoak bete, eta ja sta. Orduan minimo batzuk daude. Minimo batzuk daude. 5 izar Euroncap badauzkazu, eske tienes la movida tecnológica máximo eta oso ondo. Izugarria. Baino, Daziak Europan saltzen dira, printzipioz seguruak direlako eta segurtasun neurri minimoak betetzen dituztelako. Baina, hori kontua, jarri behar du administrazioa, claro, ez da Daziaren errua hori egitea. Hori jarri behar du administrazioak, hori egia da. Baino egia da ere, autoen salmentan, inork ez duela horrelako marra zeharkatu. Hau da, teknikoki, fizikoki, legalki posible da, titanioz egindako kotxe bat saltzea Estatu Batuetan eta saldu alduzu sin problema? Bai. Eta beste materiales egindakoa eta beste formas egindako askoz merkeagoak direnak autoak egiten dituztenentzako? Bai. Baino,
por un lado, kosteak aurresteko, azkenean diseño berdinak egiten dituzterako mundu osorako, eta beste batetik, enpresen aldetik ere segurtasun minimoak bat bilatzen denez, ba, ez dira horrelakoak egiten. Zergatik egin du Tesla horrelako kotxe bat? Porque no tienen ningún tipo de pensamiento ni de juicio de ser bueno, seguro errepidean dauzen beste guztientzako. Bai, el Cybertruck hau ezin duzu puskatu ni por la ni prendiendo de fuego. Egia da, kontzeptual bat da eta horrelako es. Kotxe kontzeptual bat da, mis cojones en vinagre. Kalean dau, errepidetan dau. Legala da errepidetan egotea, o sea, quiero decir, is road legal. Bai, está. Ordun, hor arazo bat dago administrazioaren partetik, baina hor arazo bat dago ere enpresaren partetik, que se la pela todo. Eta egiten dute horrelako diseño futurista y se la pela todo. Hori da nire arazoa. Baina egiten dute egin aldutena. Claro, baina kritika ez da enpresetan egon behar, nire ustez, kritika ez da enpresetan egon behar. Enpresak, zein da enpresa baten helburua, ba, dirua irabaztea. Ja, baina ezin duzu dirua irabazi guztion segurtasun arriskua jartzen duen produktu bat egiten. Baina hori zure iritzia da. Apropos. Baina hori zure iritzia da. Klar, hori da, nire iritzia. Apropos egiten dutela, ez daukazu frogarik apropos egiten dutela. Hombre, a ver. Ez daukate iragarki bat atera. Tesla Cybertruck, jende gehiago hiltzeko. Claro, ez dute egin. Eta edo Carmagedon jokatu bizitza errealean. Bai, baino. Deskontu adinezko pertsona bat gainetik pasatzen bat. Horien dute egiten. Bai, hori egia da. Baino beste parte batetik, hildo bat dago industria guztian onartuta dela kotxe bat egiteko segurtasun neurri minimo batzuk bete behar direla, eta herrialde guztietan, eta berdin zaie ze herrialden saltzen dituzten kotxe hoiek minimo hoiek betetzen dituzte. Baina hori bakarrik salmentarako argumento bat delako. Badaude, eta hori ez duz ikusen, baina ni badakit kasuak Amerikako estatu batuetan kotxeak airbag gabe sartzen dituztela. Claro. Merkeagoak izateko. Claro. Eta jartzen bai. Zuen, ez zuten inori engainatu, jartzen zuten. Kotxe hau ez dauka, airbag erosten baduzu, badakizu zer gertatzen den. Claro. Spoiler, baina pertsona horiek istripu bat izan zuen, eta konpainiari demandatu zion airbag ez jartzen. Eta irabazi zuen. Vale, baina horretan, egon leike... Que me denuncia, izaga rico, como la gente, normal. Movida komertxal bat. Badakizu Tesla demandatu. Bai... Ez dut egingo, estatu batuetan ez nagoelako. Baina egia da, guztiok edo bere industriak argi ikusten zuen marra asko zeharkatu dituztela. Orduan, niri pertsonalki hori arriskutsu iruditzen zait. Eta hildo horretan, ja bukatzeko berri honekin konkretuki, hildo horretan, zalantza asko sortzen dit Elon Musk honen buruan egotea edo hau aurrera eramatea, ziur nagoelako tipo hori ez daukarako etikarik, pero de ninguna clase ni forma, o sea, no, ez daukazuk etika bezala ulertzen duzun ideiak adiat. Ez du zurekin bat egiten. Nirekin edo bai, nirekin pa empezar, claro, nire iritzia delako, baina uste dute ere etika komun edo guztiok argi ikusten ditugun gauza batzuk berek ez duela horrela ikusten, eta dirua egiteko helburuarekin edo zer egin alduela tipone. Bueno, hori Amerikako estatu batuaren kultura pizka bat bai bada. Hori egia da, eta horregatik ni zalantzasko dauzkat tiponek egiten dituen gauzekin. Zalantza legitimo edo ez, hori ja ikusiko dugu, baina bai, zalantzak sortzen dit tiponek egiten dituen gauzasko, eta pertsonekin erlazionatuta badaude, asko zaiago. Sinistu ala ez, hau esen titulol. Correcto. Oye, titulos buruz, ya, saltatuko ditugu beste berri guztiak, porque
beste, o sea, hau, beste urteak hau konparatzen badugu, jungo zara ya. Bai, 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 o sea, aparte, en fin, erlojuak aurrera ematen du, baina horretaz aparte, titulol ere, bueno, titulol egingo dugu, o sea, ni ya badakizu, ya badakizu guztiok, bueno, badakizu guztiok dakigun, baina ni ya badakit berri hau, baina berri hau jakin arren, titulo bezala jarriko dugu, eske es pa morirse. Titulol. Ez dut betiko sarrera egingo, ja, badakizuako, ni berri hau dakidara, baina eske, baina harritzekoa da, o sea, nola norbait izan alduen tremendo rostrazo. Tremendo rostrazo. Horrela saber dugu. O sea, nola, bueno, pertsona batek izan alden tan descarau de la vida. Disclaimer ban, hemen ni egin beharko dut zeren informazio hau ez dago guztiz kontrastatuta. Hau da, bakarrik ikerketa bat, periodista bat egin duena, El País baita ere, ba, pizka bat esaten duten bezala, eko egin duena, baina ez da, ez da administratiboki frogatu, ez da epai batek sententzia batean esan. Hau da, hauek bakarrik dira indizioak eta guztiok ez gara errudunak demostratu arte. Bai, bai, baina hau tufo aloka, gero flipaz. Venga, ba, ba gure protagonista tituloren deitzen da Ruben Lucas García. Eta Espainian sari guztiak irabazten ditu. Basikoki, ba, bere izena Googleen tekleatzen baduzue, Ruben Lucas García esan dudan bezala, ba, inauteri eta jaien diseinuko dozenaka eta dozenaka kartel irabazten ditu. Hau da, adibidez, Iruneko kartela, hor jarri duzun kartela beheko partean, Iruneko informazioa Twitterran jarri dute, hau izango da, Iruneko... kasu honetan inauteriak, bai, inauteriak Iruneekon izango duen kartela. Baina ez bakarrik hau, baizik eta beste dozenaka eta dozenaka kartel zenbaketa labur bat egiten 2024ko pare bat egun daukagu, hilabete bat eta aste bat, ba, Rubenek 5 sari ja irabazi ditu astean bat. Erabiltzaileek, ba, ustezko ilustratzailea kritikatzen dute haren lan asko antzekoak direlako, eta litekeena da adimen artifizialarekin sortuta egotea. Nor da Ruben Lucas? Zergatik? Bai, Gloria Serra bai, momentu zergatik, egingo dugu investigazio taldearekin. Irabazi dutu hainbat sari, benetazkoa da edo pseudonimo bat da. Marrazkiak egiten ditu edo bere garaiaz aurrera dago. Ikerketa hori, frogekin demostratuko dugu programa honetan. Eta lehenengoa, hor ikusten duzuena da hiru kartel estilo nahiko berdinak dauzkatenak, bata komentatu duguna Irungo inauterietakoa, baino beste bi daude sariak baita ere irabazi dutenak inauterietakoak 2024koak, eta protagonista neska berdina da. Ze gertatzen ari da hemen? Bueno. Hori horrek ez du ezer frogatzen. Kusiko dugu. Hala, frogatuta dagoen gauza bakarra da pertsona hau murtziarra dela. Vale? Oso ondo. Ez du ez Facebook, ez Instagram, ez Twitter. Ez ditu entrevistak emoten. Edo ez asko, edo ez gutxi, edo ez iaia ezer. Eta pertsona batzuk bai pentsatzen dute bere kartelak. Bueno, jadanik 2019 garren urtetik dago kartelak egiten, edo 2017 edo 2019. Bueno, 2019. Pista jarri diote, eta gutxienez 2019 pillo bat kartel lortu ditu irabaztea konkurtso honetan. Eta noski, kartel hoiekin sari ekonomikoa dago. Hau da, ikerketa bat egin eta gero, ba, kontatu dute 170 sari eta 115.000 euro, tirando por lo bajo, da, ojímetro. Baina bueno,
Noski. Begira, froga, beste froga bat daukat, hildo berean. Ay, bueno, froga kanba, quedo... Kanbasen jartzen badugu, ba hori, pertsona honen, tip, ba, neska honen deskripsioa, agertzen dira irudi berdinak. Orduan, hemen bigarren froga. Baina hori indexa zio bat izan da, edo... Hain askar. Bueno, hain askar. Bueno. Normalean, adimen artifizial guztek denbora bat daukate, non, bueno, ba hori, 2022-tik aurrera ez dutela informaziorik, hain askar. Susmagarria. Bai, susmagarria, baina ez dago frogatuta. Eta gero ya eztabaida. Hau, legala da? Ba, bueno... Hor daukazue beste froga. Bai, bai. Bueno... Gauza ilegal bat egin du Ruben. Ez, ziurrenik ez. Ziurrenik ez. Bueno, ikusi beharko genuke, ba, udalak ateratzen duenean, udal bakoitzak, noski, ateratzen duenean, baseak bere konkurtsoetan ba, parte hartzeko, eta ze kondizio edo ze neurri jartzen dira horrelako ba, gauzak egiterakoan, baina ez badago kondizio bezala zu zure kartel bat eskuz egin behar duzula edo zure ez dakit imaginazioarekin eta ezin duzula horrelako erremintak atera. Beste froga bat jarriko dizut. 2018ko sari bat jasotzen gure laguna. Bai. 2019ko sari bat jasotzen. Ja. Baia. Bai, Photoshop algo asko erabiltzen du. Se da un berdi. Bai, dirudienez udal batzuk esiren fidatzen eta eskatu zioten argazki bat bidaltzea lana egiten. Eta bera horrelako zerbait atera zuen, ikusi nola egiten dudan hor Photoshoparekin ikusten claro, da pantailan, ez? Erabiltzen bai, duela. Suposatzen da hori Photoshop dela eta gainera ojo al detalle, o sea, es que hau ikusi behar dugu ere, eh? Ojo al detalle, eskua horrela jasota jartzen duela kartelaren gainean, hau errazago mosteko. Truko guztiak badaki tipo honek. Ze gertatzen da tipo honekin? Hori da gure galdera. Niretzat esan behar dizut ikerketa taldearen sintonia daukazu ere jartzeko momentu hontan bueno bilatu dezakegu baina horretaz aparte bueno, es que ez dago sintonia bat berez da horrelako kareta bat horrela dela bai, uste dut nor da tipo. Baina nire gustetzen zaidan gehiena de historia honen barruan eta ja bai moztu behar dugu honekin El Paiseko kasetariak Manuel Viejok lortu du berarekin hitz egitea telefonos konkretuki ba bueno esan du Murtxakoa dela 43 urte dauzkala eta ez duela elkarrizketak ematen, ba, bueno, bere kontra irten aldirelako. Ez aio interesatzen, eta bera ja duela urte asko daukada bere diseño estudioa. Eta, Manuel, eske galdetu dio, adimen artifiziala erabiltzen duzu zure karteletan, eta erantzuna izan da, bueno, hemen utziko dugu. Beraz, hemen utziko dugu. Bai, eta un año ya. Eta un año. Eskerrik asko Borja, delirio honetan parte hartzeagatik gaur. Ba hori, ara guztiak buskatu ditugu, baina oso divertigarria izan da. Eskerrik asko Borja. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi, hurrengo programara arte.